Nire ustez orokorra jendea uste zuena baino beto eramaten ari da kuarentena, normalean egiten ez dituen gauzak egiteko aprobetxatzen ari delako, sukaldatu edo beste gauzatzuk eraman. Osa egin, ze ari zerate egiten eskak? Esatet, bueno, ni ari naiz eramaten konfinamendu hau uste nuen hau asko zobeto, egunak oso azkar pasatzen zaizkit, eta ni esan ez naiz aspertzen. Eta zuk esan bezalane, pues, egite ditugu gauza pilo bat. Normalean egiten ez ditugunak. Adibidez, nik nabarituet ari nirala pilo bat sukaldatzen. Postre pilo bat egin ditugu, eta hori. Nik ez dakit oso ondo zer sentitu honen inguruan. Egia esan, konfinamendua bera edo, enaiz gaizki eramaten, ari, ze berez kalean asko goten den pertsona bada, baina etxera naiz, baina etxean gustera goten naiz. Laidak esan duna betiak atzera egin, edo sukaldatu, edo, bira, adibidez gaur atxalan jarri egu pinpon bat etxeko mailan eta hor gaude jolasten, baina nik uste, edo nago pixkat beldurtuta, etorriko denarekiko, ze buelta ez da izango pentsatzen dugun bezala, eta nik uste hori oso gogorra egingo zaigula, zeukiko gu sentsazioa dena bukatu dela, baina ez da dena bukatu, eta ezingo dugu egin orain arte pentsatuta genituen gauza. Osa, konfinamendua bera, enaiz ari gaizki eramaten, baina gero adibidez, pentsatzen dut, aurretan ez dugu leukiko ikastolaren eguna, ez dugu leukiko despedida DBH-koa, ez dugu leuki ikasbia, ez ditugu leuki gauza pila bat, eta horrek, pues, fastidiatzen du pila bat. Bai. Ni hori bai nago nabaritzen, ze orain ondo nago, baina gero azten naiz pentsatzen eta joder, udara, eta zer egingo dut udara, egongo badira piztinak itxita, edo ezin dut kirola egin, ez dago ezer irekita, festak ere kenduko dituz, orduan da, nik uste dut eramango dutela okerra udara noren baino. Uste hori da, erdi beldurtu eta gaudela pixkat, etorriko denarekin. Hori, nik uste orain ez godela ingaizki, etorkizunan okerrago gongo gehala. Ze orain ez dakigu oso ondo zer datorren, eta bueno, ni etxean nago, orain gaina este santuan oporretan bezala. Hori da. Mesnatzen naiz berandu, osatzela seilase irakurtzen, ez dakize. Baina gero udan ezingo ditudanean ospatu herriko jaiak edo kanpamendua ja moztu dizkigute, aste nagusia ez da berdina izango, adibidez eskualeko temporada ere ja kantzelatu da. Gauza pilo bat genitunak ja ez ditugu. Ja, eta kalera ere adibidez usteet, maskariekin eta atera beharko gara, eta eskolarruekin. Hori da, ez dakigu zen neurri hartuko dituzten. Kontrol soziala izango da orain baina asko handiagoa. Bai. Nik ere nabaritzen dut rutina aldetik ez dutela ezer jarraitzen eta esnatzen nintzela oso berandu, jutu nintzela oso berandu, ez daukat ezer egiteko egun guztian. Eta lehen hankesa, egin behar nintzen lanak orduan, esnatzen nintzen goiz, arratxetan nukitzeko denbora egiteko kirola, baina eski orain ja, ez daukat ezer egiteko. Aspertu. Bai, negora zen naiz, hau dena esan jolen, bazaudela egun batzuk, esnatzen nintzela oso goiz, gehan genukan azterketa, eta gero genukan atxalde guztian zerbait egiteko, enukala ez da minutu bat eskantzatzeko. Eta gero iristen ziren gaueko 10 ja, junbar nintzen etxera jaltzera, eta bukatzen duen super negatuta, eta etxerako bide izaten zen super luzea. Eta nabaritzen dut, botatzetela faltan bide hori, tio. Leheno zena munduko gauzarik nekagarriena, botatzot faltan. Iriste etxera super berandu, egon dagoen guztia kalean, lagunekin, eskiztakin. Botatzot faltan gauza pilo bat, baina ondo lago. Hori da. Berdina, Eta bestela zemuz, kirola egiten zut edo familiarekin zemuz, ze zuek anai arreba dituzue. Ondo baina, ditugu normalean baino liskar gehiago ze gaude egun guztia batera, baina bueno, konpontzen ditugu asko zezazkarrago liskarra zen, ez dela aspertzen gara ezera den gabe. Ematen du denbora gutxiagoan pasatzen dira gauza gehiago, no?
Bueno, ane, ikusi nun Instagramen kontatu zenituztela zure aitaren jaberoak, ez? Pasako zenuten denbora pilot, ez? Bai, beste jarri genitun, kontatu genitun, eta gero dena jaso. Eta zenbat zituen, Ziren da bost. Bea, horrela ez zineten aspertuko, azede. Gutxienez? irakurtzen izate? O seriak ikusten, o... Ni irakurtzen eta seriak ikusten biak. Hasi naiz irakurtzen adibidez El faro del silencio. Guai dago. Bai. Eta zer dudan irakurtzen zuek? Porque nik uste naizela munduan bakarra irakurtzen dutela gosaltzen eta gosalduta gero, en plan goizean. Nik bazkaldu baino lehen eta osaldu ondoren eskizu. Hori, bazkan ondoren eta... Bai, bazkan ondoren. Eski jende askok irakurtzen du gauean. Nik hori leheno. Ikastolan honetan gauetan irakurtzen du. Oan ja ez. Eske niko den gauetan aprobetxatzen dut pelikulak ikusteko orduan gero gaueko 12 naiz hasten irakurtzen. Ja. Nire gurasoak ere dira ikusten pelikula pilo bat, eta nik ez da bat. Nik uste Oscarretara Oscar dira mundialak, ez? Bai. Oscarretara nominatutako pelikula guztiak ikusituztela ja, Nik ikusten dut bat bazkaldu ondoren eta bat afalduta gero.